Kontsumoa aztergai. Gaur, gas azterketak. Etxean seguru sentitzea oinarrizkoa da. Horregatik, gas instalazioek derrigorrez gainditu behar dute aldian behingo kontrola, beren egoera eta segurtasuna egiaztatzeko. Gas zirkuituen kasuan, enpresa hornitzailea jarriko da harremanetan gurekin eta bertako beharginek aztertuko dituzte 4 urtetik behin. Beraz, ez onartu bestelako enpresen eskaintzarik iruzurra izan daiteketa. Berogailu eta galdarei dagokienez, derrigorrezko azterketak 2 urtetik behin egin behar ditu marka horren laguntza teknikorako zerbitzuak. Kasu honetan, guk deitu behar dugu laguntza teknikoa eskaintzen duen zerbitzura. Hitz bitan, arriskuak baztertu eta gas instalazioak, galdarak eta berogailuak epeetan aztertu. Ez ustekorik gabe kontsumitzeko, informa zaitez.